aplikazioa bat probariak eta marka harremanetan jartzen dituena ana dago hemen bera la personalizada enpresarekin bat prototipoan eta diseinuan eta beste bat gauza ere adizan gartu dut beste orkespen batzuetan erabili dudan diapositiba bilduma bat eta bueno, 10 minutu dauzkadan ez ba ez dago biltzen, bale? Aplikazioa bera azaldu baino lehen, nahi nuke pixka bat, azaldu zein den aplikazio horrek daukan, jartzetik daukan ba, jatorria edo ez. Eta jatorri horretan garantzia handia dauka Knutren manifestuan. Askok ezagutuko duzuen, pentsatzen dut. 1989ko manifestu bat da, eta manifestu horretan hainbat esaldi edo azpimarratzen dituzte. Pixka bat, interneten zabalpenarekin, ba, merkatuek izan duten garapenaren inguruan. Eta, bueno, hor, sakatu ditut pixka bat esaldi esan gure zuen entzako, ezagunena, ba, merkatuak elkarrezketa direla, gizaki ez osatuta daudela, gizakien arteko elkarrezketek giza kutsua edo giza doinua daukatela, gizaki hona hotxa naturala eta zintzoa dela, mas medien aroan ez zintzko ditzen elkarrezketak ahalbidetzen dituzta internetek, merkatuak azkarragoak dira, azkarragoak inteligenteagoak, eta antolatuagoak daude, interneten aroak, eta askotan sareko merkatuak enpresak baino gehiago daki bere produktoren inguruan. Enpresek zuzenean hitz egin dezakete kontsumitzaileekin, eta berritxuaren hizkuntza da egiten enpresek ez dute inoren arreta bere ganatzea lortzen. Enpresako hartu behar dira, bere bezeroek maiz barra egiten dietela. Aplikazioaren oinarrien badago nik garatu dudan filosofia, bueno, garatu dudan, nik daukadan pentsakera bat, eta da, nola bai, edabide sozialek, sare sozialek, blogoek eta bat, ba, gerian usten dituztela maiz, marka irudiaren eta marka horre dituen produktu edo zerbitzuaren arteko inkoherentzia. Gainera, gaur egun, marka batek alderdi kritikagarriak baditu, ba, litekena da, normalena da, alderdi kritikagarri horiek azaleratzea sarean, izan ere, sarean denok eduki dezakegu geure ahotsa, denok eduki dezakegu geure bloga, edo geure sare sozialetako perfilak, eta denok ezagutuko dituzue kasuak, ba, arazoren bat daukagunean markaren batekin, zerbitzuren batekin, produkturen batekin, ba, maiz sare sozialetan adierazten dugu ba, geure arazori edo, ez? Nire ustez bada garaia, produktuaren edo zerbitzuaren hobetzea marken komunikazio estrategian barneratzeko. Esan nahi dut, zuk irudi bat, pasaratu nahi badiozu zeure kontsumitzaileei, baina irudi horrek ez badu bat egiten, benetan, zure ez produkzio prozesuarekin, ez zure produktuarekin eta bat, azaitez errealitate hori aldatzen, ez saiatu komunikatzen, benetan, zure produktuak ez dituen ezaugarri bat. Eta gero badago gauza garrantzitsua. Ba, zure bezero kontsumitzaileekin zuzenean konektatzeko aukera duzu, batez ere zuri esateko dutena entzuten. Bueno, erabili ditut horre irudi batzuk, garai bateko iragarki batzuena, pixka bat irudikatzeko esatzitze egiten ari zena guztia, eta bueno, horrek, pixka bat irudikatu nahi duena da, hori ez, kaxak erakusten duena eta barruan saltzen digutenaren arteko koherentzia hori, eta maiz koherentzia falta, ez, zenbat aldiz ikusi ditugu taberna edo bat etxetan, plater kombinatuen argazki oso ederrak, eta gero platera nahi gainean jarri digutenean, plater horrek ez zeukan zer ikusik edo bentsatetzen argazkian agertzen zen hori. Gaur egun asko hitz egiten da mugikorretako aplikazioetaz, mikroblogintzaz, Twitterrez, eta bar, eta badirudi edo esan izan da blogak hilda daudela, edo hiltzear daudela, eta sare sozialek akabatuko dituztela, edo mugikorretatik erotak gehiago konektatzen garen ez, eta beraz, irakurtzen dugun testuak maiz laburragoak diren ez, eta gure komunikazioa ere azkenan egun da berroi karakteretan egiten dugunez, ba, horrek hilko dituela nolabait blogak ez. Ba, nire ustez ez da irakurketa egokia. Blogek izan dutena,
izan zuten estanda handi bat, eta nire ustez horrek normalizazio prozesu bat ditan daude, eta moda hori edo, agian berriz bueltatuko den moda bat da, baina moda hori edo, nola bai, apaldu da, lasaitu da, blog asko bidean geratu dira segurazki, baina iraun duten horiek sekulako indarra daukat, ez? Zer gertatu da, evoluzioa bat zentzurik darwinianoenean edo darwinistenean edo ez, biziran dute, benetan, alegin egin dutenek, karraitu dutenek globetan idazten, eta horiek, kasu askotan ez benetan, bueno, gaur egon influentzia handia daukate eta referentia. Bestalde, blogariak bat zanete, blogariak ez gara, soilik blogariak, esaten da, ez sare sozialek ditu dituzte blogak eta bat. Batetik blogak dira sare sozialen eta gaur egun bizi dugun ba, egoeraren 2.0 delako horren jatorri nagusia, ez? Eta bestetik blogariak oso aktiboak dira sortzen diren edozein erramientetan, esan nahi duz. Esaten dira, normalean lehenengoak geratzen direnak ez dakit ze aplikazio sortu dela, horiek frogatzen eta bat. Egia da, eman dela elkarrizketaren trasbase bat, nolabait, orain dela lau urte agian blog batetako artikulu batek, sekulako erantzun sorta handia zeukan, eta gaur egun, agian iruzkin horiek, bat trasladatu dira edo Twitterera, edo Facebookera, edo beste sare sozial bat duetara. Baina azkenean, Twitterren eta Facebooken eta bar, partekatzen diren gauzetako batzuk dira, ikusten ere, blogariak idazten dituzten horiek, medioek idazten dituztenak, eta barre, bai. Nire uste apalean ere, sare sozialek egin dute formakuntza lan bat. Nola gaita esateko leno friki batzuk ginen, eta blogetan ibiltzen ginen, eta sare sozialetan eta ez dakit zer, eta hori orain masifikatu da. Ia edonor, edo ia jende guztia, edo betzat jende asko, da bila Twitterren eta Facebooken, ez? Eta arduan nik uste dut, oitu duela jendea, ba, autopublikazioa erabiltzera, horrelako erramintak erabiltzera, azken finean, horren oinarrian blogak daude. Eta ezagutzen ditut kasuak, orain arte, blogik etzeukatenak, baina agian sare sozialetan eta bar murgildu ostean, ba, erabaki hartu dutenak, nolabait, salto bat eman eta bere blog propioa aurkitzeko. Horre badauka, garrantzia, ze sare sozialetan azkenean ez da gure txokoa. Facebook, Facebookena da, eta ez dakit nola dauden orain txegertan erabilpen baldintzak, zen beste aldaketa egiten dituzte, baina azkenean horra igotzen ditugun edukiak eta Facebookenak dira, Facebook desagertuko balitz, gure perfilak ere desagertuko lirateke, eta aldiz blog bat baduzu, batez ere zeure zerbitzarian, hostinean, instalatuta, blog hori zuk zerbitzaria ordein zentuzen bitartean bintzat, abetiko gongo da hor, ez? Badauka zer ikusia ere, eta hori Gorkak oso ondo lantzen duen zera bada, ba, sare banatuekin, sare zentralizatuen aurreak, eta ba, eta lehen esatako aloturek azkenean edukiak pertsonek sortzen dituzten. Robot asko sort ditzakegu automatikoki ba, eduki desberdinak klasifikatzen dituztenak eta bar, baina ez balego pertsonari horren atzean eduki horiek sortzen, ba, elitzakteke eduki hori egongo, hori modu automatiko edo robotizatu batetan klasifikatzeko. Bueno, horrein, azaltuko izude pixka da zer den blog on brands. Gaur hemen aipatu diren proiektu askok badaukate izaera sozial bat, idealista, esango nuke, gure kasuan negozio bat da, baina atzetik badauka filosofia bat, etika bat, komunikazioaren ingurukoa, ez? Jarriko dizuet bideo bat, prestatu genuena, pixka bat plataformaren aurkezpena egiteko, ingeles ez dago, eta minutu bat eta labur biltzen du pixka bat zein den plataformaren. Inigo has just opened a restaurant and wants to let people know. He loves his job, cares for his product, and wants to invite bloggers to give true reviews. He can now start a campaign for bloggers interested in testing his service. There is a brand for every blogger and a blogger for every brand. Blog on Brands is where all of them come together. Register your blog, complete your profile, and start applying for perks. Bloggers decide which campaigns to participate in, and brands choose the blogs that best fit their needs. Brands can view relevant data such as traffic stats, the origin and language of visits, as well as social influence. All information is ratified by third-party web applications. Get everyone to know your brand better, listen to social networks, and improve your product or service. Bloggers will live great experiences and will get fresh content. Brands will be able to monitor conversations generated. BlogOnBrands.com. Trust in qualified bloggers' opinion. Bueno, eta egin zuetako batzuk atentuko zuzerrati. Plataforma sortu genuen
lan, sortu du, bueno, urtarriletik dago martxan, urtarriaren amaieratik, eta bokazio globala dauka. Hasiera batetan, Estatu Espainoleko merkatua mugitzen ari gara, hori da marmilitoa pasatzea. Guk ezagutzen dugun merkatua delako, eta baina bueno, asmoa da poliki beste herrialde batzuetara ere zabaltzea, eta aleginak egiten ari gara hortan, komertzial batzuk eta sare komertzial bat osatzen ari gara, ba, beste herrialde batzuetan ere zabaltzeko. Horka ikusten badi, Blogon brantzen atzean dago teknologia nahiko garatu bat, eta baina funtzionamendua oso simplea da, nola funtzionatzen du blogon brantzen. Jatorria, dira pixka bat, blogtripak, ez dakit ezagutuko dituzuna. Blogtripak dira, garai batetako, bueno, gaur egun ere egiten diren, prensa bidaien evoluzio naturala, legia, leheno, gonbidatzen ziren, prensa espezializatuko kazetari batzuk, leku bat ezagutu zezaten, eta horren inguruan gero beraien aldizkarietan idazteko eta beraz promozionatzeko destino hori edo, ez? Guk blogari bezala bizi izan ditugu hainbat esperientzia blogtripeni dagokienean, eta pixka bat hor ikusi genituen utxune eta beharrak kontuan hartuta erabaki genuen plataforma hau sortzea. Plataformaren esan bezala atzean daukan teknologia nahiko konplexua da, baina funtzionamendua simplea. Markek jartzen dute blogarien eskura, haiek debalde goza ditzaten bere zerbitzu eta produktuak, eta hauek trukean edo idazten dute review bat, reseña bat edo iruzkin bat beraien blogetan zintzotasunetik, alegia kritika egiteko aukera ere badaukate, ez dago transakzio ekonomikorik inoiz markaren eta blogariaren artean, eta beraz albidetzen duguna da nolabait, bueno, produktu horiek ezagutu ditzaten, blogariak erabakitzen du zein produktu edo zerbitzu probatu nahi duen, eta horren inguruko iruzkin bat egitea bere blogean. Baina gakoa, batetik zaintzen dugu asko blogariaren duintasuna edo, eta bestetik, karo, gure bezeroak marka dira, hori izan dutena marka dira, hori markei ere, eman behar ezkiegu zenbait herramienta, bera intzako hori baliagarri izan dali. Orduan, markei publikatzen dute kampaina bat, blogariak apuntatu egiten dira, baina apuntatzeko Google Analyticserako sarbidea eman behar digute guri. Zergatik, horrela sortu dezakegulako perfil bat, duen agertzen diren zein den benetan beraien trafikoa, sare sozialetako influentzia eta barro dazko zure pantalla batzuk, lehenengo da kampainanena, bigarrena kampainan apuntatu diren blogariena, eta azkeneko bila garrantzitsuenak da blogari baten perfila, eta hor datu ezberdinak agertzen dira, bisita bakarrak, bisiten jatorria, bisiten hizkuntza, ze termino erabiltzen dituzten bilatzaileetan blog horretara iristeko, baita zein lotura, barrenera begirako lotura eta dauzkate. Eta azkenekoa da, egiten duguna da, neurtu pixka bat blogari bakoitzak idatzi duen artikulu horren impactoa edo zenbat bisita izan dituzten, zenbat aldiz partekatu diren sare sozialetan eta ala. Oso azkar azaldu dut, baina hori da pixka bat ezakitu lortu dut, baina hori da blogon brantzek eskaintzen duena. Eta garbi ditu zen pasatik ezakit galdera berenik bat duzue, ba, hozik erantzen dut izu. Hori, mikrofona hartzen dugu, ba, bostatzeu. Markarentzako? Eta niretzako. Pertsonala. Marka pertsonala. Blogaria, marka pertsonala. Zut produktu bat duzu eta edo zerbitzu bat, eta hori sustatu nahi duzu. Kampainaren publikazioa balio ditu 1 euro oso, esango nuke nahiko presiko kompetitiboa dira. 1 euro kampaina publikatzeko, horrek galdetzen dizu, blogariak apuntatu daitezen eta bar. Eta gero egiten duguna da, nolabait eskalatu kanpainaren tamainaren arabera, ze blogari batu izanen datuak ikusi, blogari hori onartzeko aukera izan, eta gainera kanpainaren jarraipena egiteko, ba, blogari batu izanatik 10 euro izan dira. Beraz, zu marka txiki bat bazara eta bost blogarirekin kanpaina egin nahi bat duzu, eta gero eta 10 euro ordainduko dituzu, baina marka handi bat bazara eta 200 blogari gonbidatu nahi baituzu, ba, biderkatu, bideraman, eta eskalatu. Enpresa bat da baita? Kooperatiba txikia gara. Ez, no, tio, eta enpresa izan da, ni aparte enpresa naiz. Enpresa berri izan. Principios, business to business pentsatuta dago, ez nahi dut. Enpresa gara eta zerbitzuak enpresei eskaintzen dizkiogu. Ez dut ikusten aukera nolabait pertsona batek egitura
eta empresarial bat, txinez autonomo izan gabe horrelako zerbitzu bat den beharra izateko. Zer egin duzu zailena? Zatik uste duen zailena egiten zailena dela saltzea. Lan komertzial. Lan komertzial handia egiten ari gara. Bara, badakigu dena zein den egoera eta presioaneko kompetitiboa izan da ere, nik esaten dut, zuk esaten dut duzu, honek, gauzaneko garestia daude, baina honek 5 sentimo balio dituela esaten duzu, 5 sentimo oso merkea izan da ere, torriko zaizkizu, presioak beste, eta 2 sentimo eskeniko dizut, berdin du 5 sentimo izatea, WhatsAppekin gertatu zen ari zela, ez? Laro 5 sentimo gatik, urte osoan tendea erabiltzen dugun arrez, xetik mordentza bat iba, uste egiten dela, saltzean kostatzen da gehien, politikorik igoaz. Saldu dugu, eh? Zaten dut, inversioaren eguneko bat, uste dut, berreskuratzen dut, da bila bat. Zer egin aukera zen blogari? Azkenean blogariak dira, eta gu bitartekari izan gabe, zu marka bat bazara, zure enpresa bat bazara, zuzenean zu bertan erori, perfila sortu eta txartel batekin, ordainketa egin eta publikatzeko eta zuk aukeratzeko. Alegia, markek aukeratzen. Zibuz dago pentsatuta, markek aukeratzeko. Ia da gu, horren atzean marki blog zuzenaren agentzia bat dago, kooperatiba txikia gara ere, hori zen duze, gaur hemen kooperatiba elkarte dezente daude, eta batzutako bitartekari lan egin. Marketo batzutan ez duten ari izaten beraiek egitea. Zuker redaktatzen diegu, mugitzen diegu, estimatzen diegu, eta beti beraiekin harremanetan ba, aukeratzen ditugu ere. Baina egon ditugu kasuan, markak zuzenean egin dituenak eta beraiek aukeratzen dituzten. Kriterio ezberdinen arabera. Eta kuriosoa da gainera, ze ez da itxuraz, kriterio garrantzitsuena, bisitak diren, ez zenbat bisita ditu, joe, nahi bloge mila bisitari bakarri, mila betean baitugu, zenbat egin dituzten bloga. Baina beste gauza batzu ere garrantzia ematen diete sare sozialei bai, baina agian blogaren diseinuari, estiloari, noski edukiei eta batez ere gaia, osea, tematikari, ez ni bidaia agentzia bat banaiz, bidaia blogaria bilatuko duzu normala. Eta segmentaziorak aukera ere eskaintzen dizu, zen agian bidaia blogariekin egiten duzu promozioa, baina baita matxo blogariekin ere, oso influentea dira, agian, aurreko, baloratu denetakoak. Baina markak egin ezak ikasua. Hoy en día, el tema de los blogs, desde el punto de vista de la promoción, y eso está al pil-pil. Nosotros hemos detectado tres... bueno, es una... está en plena ebullición. ¿Y qué ocurre? ¿Qué? Aquellas empresas que están habituadas a hacer este tipo de marketing online, social media marketing, etc., pues bueno, para ellos es una herramienta muy útil, porque hasta ahora tenían dificultades sobre todo para medir el impacto de las campañas. Entonces, esos informes que nosotros les proporcionamos, el impacto de cada uno de los artículos que se han escrito, para ellos es muy valioso. También para las agencias de comunicación, que ofrecen un valor añadido importante a sus clientes, quizá en el marco de un plan de comunicación mayor, con otras acciones, ¿no? Y luego, es verdad que estamos haciendo una labor importante de educación y de formación con aquellas empresas que no están habituadas a este tipo de promoción y que además son un poco reticentes, sobre todo por la parte que nosotros preservamos la independencia de los bloggers. Es decir, o sea, yo como periodista también se mueve muchísimo el tema de los posts patrocinados, links patrocinados, vendrá mucho la hora con Facebook y les dará una hostia, pero... es algo que yo no veo, o sea, el tema de que te diga nadie tú publica este texto me parece que va contra la esencia de los blogs y pues, contra la esencia del periodismo, ¿no? Y entonces esa parte, esa posibilidad de que tengan críticas negativas hacia su producto o servicio es algo que les asusta un poquito, ¿no? Lo que no se dan cuenta es que probablemente si hay algo criticable ya estén hablando de ello y no lo están monitorizando, no lo están haciendo esa escucha. Y bueno, pero es algo que nosotros confiamos porque también tiene una razón de, quiero decir, si tú lees una review en un blog en el que el 70% digamos es una review positiva, es un producto bueno, y hay un 30% de crítica constructiva, nosotros animamos a que se haga siempre desde el respeto y demás, la opinión positiva
gana credibilidad, porque si todo fuera positivo, pues igual canta un poco, ¿no? Y dices, bueno, pero si hay un 30% en el que te dicen, y ha ocurrido, ¿eh? Quiero decir, les dicen mejoras, hoteles, por ejemplo, que han participado, que les dicen, oye, muy bien todo, pero el desayuno era una mierda. Entonces, joder, también fomentamos que la empresa escuche lo que tienen para decir para mejorar su producto en base a lo que están diciendo esos expertos, ¿no? O sea, pero ¿en qué estás pensando? ¿En empresas que hacen visiones de consumo final? Principalmente. Sí, yo suelo poner el ejemplo, ¿no? Pues una, funciona poniendo servicio o producto en manos, gratuitamente en manos del blogger. Entonces, claro, evidentemente, pues tiene que ser. O sea, una empresa de máquina herramienta, pues no te va a poner ahí la. Hemos tenido casos, hemos estudiado, por ejemplo, con unas máquinas de coser, que bueno, tienen un coste, vamos a decir, alto, ¿no? Ahora está muy de moda el do-it-yourself, las bloggers de manualidades, etc. Hombre, les da un poco palo poner una máquina que vale 200 euros, pero hay hoteles que han puesto noches por valor de. Lo que pasa es que para un hotel es mucho más fácil. Un hotel, la habitación seguirá estando ahí, vaya el blogger o no, y la chica de la limpieza vendrá igual, venga el blogger o no. Entonces, bueno, en temporada baja, pues ofrecer la posibilidad de que un blogger viva un par de noches en su hotel, pues no les supone mucho gasto, ¿no? En otros casos, sí que. ¿Y ha tratado de diferenciar entre vender en Euskadi y vender fuera de Euskadi? Pues la verdad es que no. Es que óptico igual batea desde su entuco, ¿eh? A ver, eso dictas una navalitud Euskadi de lo campo a Anchalcha, que a ver, venta en Euskadi, venta fuera, así. Nosotros como agencia hemos tenido relaciones comerciales con diferentes marcas, sobre todo en el tema de turismo. No sé si lo he dicho, pero hemos detectado tres sectores principales, que son turismo, gastronomía y moda. También hemos ido a tocar puertas en las que tuviéramos posibilidades, ya sea porque ya hacían cosas del estilo, porque son clientes con los que tenemos cierta confianza. Chacolí, hay una marca de Chacolí de aquí de Getaria que viene. No, pero... todavía es el Chacolí de Carlos Arquiñano. Y hombre, ellos sí que confiaron en nosotros, pero un poco porque confían en nosotros más que en la herramienta que nosotros les estamos ofreciendo, ¿no? O sea, porque les conocíamos. Teníamos una farsa, un avión que era más un mundo de Wilson, que se ha conseguido por España, tenía Mayaco, y de ahí habló, que arrancé Chuena, que está, bueno, por la Lambat de San Trasteco, evento de Tarapungera, patrocinando Juan de Naste Urban, Tarragona, que dice Travel Global Meeting. Bueno, comunicación aquí, asco Twitterren, eta sones osetan. Bueno. Bai, nego. Gero bestela, Baskaria, nago, eta hitz egin. Vale, adiós, Garin.